Arratsaldeko 8:26 Sansek berriro ere galdu egin du kasu honetan Eibaren aurka Ipuruan Euskal Derbia jokatu dute eta bigarren mailako 6. jardunaldiko norgehiagoka berriro ere galdu egin du Sansek honen bestez 2 porrote jarraian daramatza Jon Ansotegiren taldeak eta dinamika negatiboan sartuta dabiltza egia esan. Lehen partida hori Zaragozaren aurka irabazi zutenetik, geroztik irabazi ezinik baitabiltza. Gogora ezagun, bi taldeek porrota jaso zutela aurreko jardunaldian, batetik Eibarrek 1-0 galdu zuen Kadizen aurka, eta Sansek berriz 2-1 galdu zuen Las Palmasen, honen bestez, bientzat funtsezko norgehiagoka zen gaurkoa, batez ere Eibarrek zuen presioa, eurak ziren favorito, Ipuruan teorian maila baxuagoko taldea den baten aurka, eta horiek horrela, Beñat San Jose Eibarko entrenatzaileak eta Jon Ansotegi Sansekoak honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Eibarrek, 4-4-2 sistema ezarri du zelaian, Maguna Goitia izan da atepean, lauko lerroan atzealdean Kuberok jokatu du eskuinaldetik, Butak ezkerraldetik, Aranbarri eta Marco Moreno izan dira atzealdearen erdialdean, Aleix Garrido eta Sergio Álvarez Euskarri bikoitza izango litzakeenean, Jose Korpasek jokatu du eskuinaldetik, Guruzetak ezkerraldetik, Maguna zelaia izan da erdipuntan, 4-4-2 bateko sistema, eta goian Jon Bautista. Jon Ansoteik ere 4-3 bateko sistema ezarri du zelaian, Aitor Fraga izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Alberto Dadiek jokatu du eskuinaldetik, Baldak ezkerraldetik, Kita eta Peru Rodríguez izan dira atzealdearen erdialdean, Mikel Rodríguezek eta Lebar Bierrek jokatu dute Euskarri bikoitzean, erdipuntan Gorka Gorosabel izan da, eskuinaldetik Dani Diazek jokatu du eta ezkerraldetik Alex Martxal izan da eta goian kokatu du Arkaitz Mariezkurrena. Beno, partida ez da aukera ugarikoa izan, xehetasun txikiengatik, erabaki da gaurko norgehiagoka, eta lehen biziko minutuetan behintzat Sanse lehiakor bat ikusi dugu, naiz eta Eibar zelaian gehiago zen, batez ere hegaletako jokalariak, bai Kuero eta baita Buta ere oso erasokor ikusi ditugu gaurkoan, baina orokorrean Sansek ongi eutsi dio lehen zatian zehar, duelo askoko norgehiagoka izan da, falta askoko partida, eta egia esan gaurko epaileak Moreno Aragonek ez ditu lan batere errazak izan, hala ere nik esan nuke partida ongi eraman duela, egoki, eta hori dela eta batez ere oso garrantzitsua izan da Sanseren valentia hori, ez? Naiz eta norgehiagoka bakarra irabazi duten orain arte, hor dueloetan, une oro baloiak borrokatzen dituzte baloiak, eta behar bada beste taldeen presioari aurre egiteko eta arazoak izan ditzakete, askotan fisikoki ere behar bada eurak baino eginago dauden jokalarien aurka jokatzen dute, baina hala ere beti ematen dute aurpegia, behar bada ez dute maila mantenduko, badakigulako bigarren maila eta ikusten ari gara bigarren mailan zeinen zaila den norgehiagoka bat irabaztea. Beno, kasu honetan Sansek gaurkoan borrokatu du, eta 33. minutuan Eibarrentzat albiste oso txarrak iritsi dira, izan ere Aritz Aranbarri sasoi batean realean aritutako jokalaria hain zuzen ere Azkoitiarra min hartu du, 33. minutuan pase bat egin ostean eta lasterkalditxo bat egin ostean lurrera bota da eta gehiago ezin zuela jarraitu adierazi dio Beñat San Jose entrenatzaileari, bere ordez Jair Amador atera da, eta Aranbarriren minutuak onak izan dira, Eibarrek oso ongi mantendu du atzealde hori sendo, Sanse apenas hurbiltzen zen, jokalari arriskutsuenek, Mariezkurrenak, Martxalek, ez dute bertatik sartzerik izan, eta aldiz Sansen gaur gehien gustatu zaidan jokalaria Mikel Rodríguez ez gain,
Mikel Rodríguez nire ustez partidako Sanseko jokalari onena izan baita. Gerora, Dani Diaz ere oso ongi ikusi dut. Orain arte ez ditu minutu asko izan, titular moduan, ez dakit orain buruz ari naiz, baina gaurkoa ote zuen lehen aldiz hasieratik jokatu duen norgehiagoka, hala ere eskuinalde horretatik ikusten da, jokalari bizia dela, txikia da, ez da oso altua, eta hor hala ere alboko marra bilatzerakoa, barnek aldera sartzerako garaian eta jokalari oso abila da, eta Sancherentzat zalantzari gabe urrengo norgehiagoketan funtsezko pieza bat izango da Dani Diaz. Eta akatsak larrutik ordaintzen dira. Bigarren mailan eta 37. minutuan Jon Baldak, Aitor Fragari pasa nahi izan dio, baloia atzera pasa dio, baina pasea egin baino jaurtiketa bat egin du, Aitor Fraga erabat ez ustean harrapatu du, eta Hernaniko atezainak ez du baloi hori hartu eta kanpora bidaltzerik izan, eta hortik etorri da Ibarren lehen gola. Pena izan da, naiz eta Ibar apur bat gehiago zen, eta aukera gehixeago, ez aukera garbiak, baina bai area gehiago zapaldu, halakoak gehiago egin dituen, Sansek ez zuen merezi lehen zatian galtzen joaterik, baina esan dugu aurrekoan ere Las Palmasen aurka atzealdeko akats batengatik sartu zieten lehen gola, gaurkoan ere Ibarren alaxe izan da, eta esperientzia faltak ekartzen dituen ondorioak izaten dira hauek, eta, hala ere, pixkanaka, oraindik ere 6. jardunaldia da, oraindik ere mailari neurria hartzen ari dira, plantillako jokalari gehienak, eta nik uste infantiletako akats hauek pixkanaka zuzentzen ere joango direla, baina bi norgehiagoketan garesti ordaindu du Sansek, eta ondorioz honelaxe joan dira, atseden aldira, eta bigarren zatia ere nahiko berdinduta hasi da, Sansek baloia ongi mugitzen dute, hor zelai erdian batez ere Lebarbier eta Mikel Rodríguez sekulako bi gazteleraz esaten den bezala pelotero dira, oso jokalari abilak, jokoa ongi irakurtzen dutenak, aurrera joateko naiz eta euskarri bikoitzean kokatu beldurrik ez dutenak, eta hor behar bada bigarren zati horretan apur bat jokoa egaletara zabaltzea falta izan zaio Sanseri, Eibarrek lerro berbairan jarraitu du, bai Guruzeta, bai Bautista, Korpas denak erasokor, denak presioan, entrega handiarekin, eta 58. minutuan ez ote duen errazei sartu gola Jon Bautistak, hor hainbat jokalariri izkin egin die area barruan, eta nik uste hor Sanseko bakarren batek errenteriako aurrelaria, sasoi batean realean jokatu zuena harrapatzeko moduan izan zitekela iruditu zait, baina azkenerako ezin izan dute harrapatu, eta Jon Bautistak azpitik gainditu da Aitor Fraga, eta hortxe etorri da Ansotegiren erreakzioa, 3 aldaketa egin ditu Berriatuako entrenatzaileak, Martxal, Mariezkurrena eta Dani Diaz kendu ditu, hau da, goian kokatu dituen 3 jokalari erasokorrenak, Martxalen norgehiagoka, ezkerra egal horretatik aritu da, ez zaizkio baloi asko iritsi, izkin egiterako garaian ere kosta zaio, eta ez du bere arratsa izan, Mariezkurrenak ere ez, eta azken partidetan egia esan kostatzen ari zaio, Astigartarrari aurpegian ere igartzen zaio, ez da bilela behar bada eroso edo gaurkoan ere aldaketa egin duenean oso haserre atera da bere buruarekin, eta etzen harritzekoa ez baitu partida bat ere ona egin ez zaizkio aukerak etorri, ez da norgehiagoka bere testu inguruan jarri, baina hala ere jokalari, kalitate handiko jokalaria da, bigarren mailan ere zenbait partidetan erakutsi duze kalitate duen, eta orain aurrera jarraitzea besterik ez zaio geratzen aritzi, eta esan dugu Dani Diaz izan dela asko gustatu zaidan beste jokalari bat, berak ere partida ona egin du, bigarren zatian apur bat itzaliago ikusi dugu, eta karrera hoxien eta Astiazaran beste 3 aurrelari, azkenean horrezta sistemarik eta ezerrez aldatu, Astiazaran eskuinaldean kokatu da, hoxien ezkerraldean, eta karrera kokatu du puntan. Karrerak hor izan du, aukera bat 80. minututik aurrerako minutu batean
hor txilenaz saiatu da gola egiten, aukera garbia izan da Sanserentzat hori, baina ez da sareetara joan. Osienek ateratzen denean beti pozoia ateratzen dio partidari, jokaldiei, badauka gaitasun hori, altua da, hankaluzeak ditu, horrek ere lasterka eta zenbait atzelariren aurrean abantaia izatera eramaten du, baina gaurkoan ere ez da nahikoa izan bere sarrera, eta Astiazaranena ere ez, naiz eta honek ere aukera bat izan duen, hor Maguna Goitiak eskuetan nahiko erraz hartu duena, naiz eta ez duen lehenengoan baloi hori hartu, eta orokorrean, erasoko aldaketa horiek bai eman diote, zerbait gehiago, gehigarri bat gehiago, esate baterako Mikel Rodriguezek ere aurrera pauso bat eman duelako. Gero, Eibarrek berehala egin ditu bi aldaketa, Aleix Garrido eta Javi Martí eta Jon Maguna zelaiak kendu ditu, Olaetxea eta Javi Martínez atera dira, erdi puntan kokatu du Javi Martínez, Olaetxea berriz Maguna zelaiaren postu horretan, eta biek ala biek mantendu dute, Aleix Garridok partida ona egin du, Maguna zelaiak ere, behar bada ez dira asko agertu, ez dute distira handirik erakutsi behar izan gaurko partidan oroar, ez da kalitatea duten jokalarientzako norgehiagoka izan, jokalari dueluetan eta abilagoak diren jokalarientzako norgehiagoka izan da gaurkoa, eta Javi Martínezek eta Olaetxeak ongi mantendu dute taldea hor, eta Olaetxeak gainera sekulako aukera izan du, hor bira eman da saiatu da, Aitor Fraga gainditzen, baina baloia zutoinera joan zaio. Minutuak aurrera joan ala, 71. Minutuan Gorka Gorosabel kendu eta Ezeizabarrena atera du, Gorka Gorosabelek gaurkoan baloi asko ukitu ditu, esango nuke apur bat egalerago bezala kokatu duela Ansotegik, nik uste partidaren testu ingurua ikusita apur bat zenbait gunetan jokatzea egokitu zaiola, iruditu zaiola, eta Ezeizabarrena atera da, baina honek ere oso baloi gutxi ukitu du, jada ordurako Sansek egaletara zuen jokoa botea, aurrera egin beharra zeukan, ezinbestean gol bat sartu eta alik eta azkarren orgeiagokan sartzeko, baina ez dute lortu. 78. Minutuan Bautista eta Guruzeta kendu ditu, Beñat San Josek eta Javi Marton eta Aduar esatera, Bautistak gola egin du, horrez gain oso parte hartzaile ibili da, Jon Guruzeta ere parte hartzaile ikusi dugu hor ezkerralde horretatik, eta Aduaresek eta Javi Martonek irten direnerako Eibarrek apenas izan du aukerarik, hor jada Sanse dominatzen ari zen eta euren lana apur bat bestelakoa izan da. Minutuak aurrera joan ala Sanse geroz eta gehiago ari zen, geldikako jokaldiak bilatzen, kornerrak bilatzen, eta hor 89. Minutuan Martonek sekulako aukera izan du, eta 90. Minutuan Kazunari kendu orobengoa sartu du, ja dena aurrekalde guztia zelaian zuen Ansotegik, ero moduan joateko, eta 93. Minutuan Osienen Mikel Rodriguez eman dio baloia bakarrik zela, eta ezkerraldetik Mikel Rodriguezek haze gola egin duen, egia esan, hobeto kokatzerik ez dago baloia eskuineko zutoin horretan, eta 2-1 egin du, gol simbolikoa, egia esan Sanse aditu bihurtzen ari da, naiz eta galtzen joan azken minuturan golak egiten, eta hori ere taldearen zantzu positiboa da, horrela amaitu da partida, 2-1, baina taldeak, minutu batzuetan ikusi da, Eibar gehiago izan dela, fisikoki behar badapurua gehiago sufritu dutela, baina azkenera arte borrokatzen du Sansek, eta nik uste hori dela gakoa urrengo norgehiagoketan puntuak batzen lortzen saiatzeko. Beraz gogoratu, Eibarrek 2, Sansek 1 Ipuruan.